Asik ondion aurreko udako jartzunak dakar. Arraunan taupadak. Ixez, ekialdetik mendebaldea zabaldu zan gure aztarni. Eta hon, Bilborutz du gure. Eta beraz batea, geu. Ondarrotik Bilboako ibilbidi, ez da norabide bakarreko viaji. Ez da helmuga huts bat. Belaunaldiz belaunaldi, itxosun bazterrin gehatu zin emakumin itzala daru gainin. On, alkarrea zidatziko beste horri bat, marin kontra. Itxosu geuribe badalako, geube itxosu gazelako. Eta listo, barator, Bai. Venga. Kantzata, izarapea engazta zongo. Beti nabilzeo zerrea, eta ongo noizu. Venga, egueldi derrakaute. Zelan zeuek, ondo? Ondo. Kriston girura, así que, venga. Bai. A ver, Hala. Ondo. Venga. Bueno, sí, Gure helburu izan zen hasiera batetik herrixana itxosu lotutako imagena aldatzi. Ze ondiokan lotute dalako gizonezkoei lotutako imagen batak hau itxosuei lotutako gauzetan. Horixe nahi izan dugu aldatu eta guk erabili izan dugunera hori lortzeko traineru. Gure moduko ondarro moduko errexetan traineru zentrala dalako, erramu bera, arraune bera zentrala dalako. Eta guk hortzen nahi dugu egon. Pasan urteko erronki zer izan zan, zelan akordaten gazen area. Bigarren aurreatu ala, hango oroitzapenak nirik etorten dakat, aldiro, geroa gexaua. Eta, montaña rusi esatik, itxi esatire. Zeman, niarri neban neupestai. Kedazan, nubaz ben niarri zen dut akordaten. Eta, emozioi asko, tensioi, baina emozioi posa, eta urtebeteko, ikasturte oso bateko lanketin emaitza, izan zen erronki burutzi Donostiko. Hauen jo, baina datorren urtea behide zer, ixe bez, ez zan aukera bat, pentsaten dut, danok nahi gendun aurrea hain eta zeo zer nahi gendun asma, ez geunkan argi zer izango zen, baina bai pentsaten dut talde morun hor jarraitzeko gogu eta asmu eta bai argi hon zanela. De hecho, traineru entrega gendunin baltza, entregaz batea lista de espera nagunta ginean horrengoko erronki ez genkixen zein izango zen, baina bada espadan hori aseguratearren traineru bat eukitxi. Momento batzutan gaina esaten genuen, bueno, pireguan bara biblikoa, baina alkarrea zen berdou zehose, hautaldi izan joen berde, taldiaz jarraitxu berdou, eta jarraitxuko bendule zeo zelan, argi geunkan zetan, ez genki hauen beste erronka bat izango bazan, trainerua izango bazan, baina uraz lotute guk harremana eta talde izaera hori mantendute landuko genunela, nik uste hori argi geunkan dela danok. Lo único, berak esan da bena da, trainerua sartzeko, kamarak. Eta engendu nine Donostire buelti ba,
Da listo, amaitxure. Da gero taldeko geure harreman hainde politxe, beti gogu batzeko zozetako, eta zan gendun Donostire indou, baina ezke Bizkaitxarragaz, Ondarrutarragaz, Bilboa junbia. Eta orduan pentsa gendu, ongun Bilboa juti. Eta... Ta zehatxik ez? Ta zehatxik ez. Berez hau horixotik dator. Horixon egon zin emakume batzu, pentsabena, erronka bat etxi, eta euran erronkan, horio Bilbo inben, parada bat inben Ondarrun. Eta justo gu, andrabandan gebizen batukada baten, eta junginan ongi etorri hartzea. Pilu guztazkun, eta orduan esan gendu, da gu zehatxik ez. Batzutan betzatezu, nun sartu na. Baina gero, ja bertan zaz eta olatuk erutetzu morun. Arutzu erute motzu, norbera bera aruzuz. Eta arrauninen birbatzu bebai, egin itxezu, batzutan Mariata, batzutan Ondo. Eta, baina taldi ikusitxe hain zein dardakarren eta hori, espozu nahi behun etxezaz, osea, erun etxezatxu. Parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen, ta orain hemen Isiune hau zaintzen, ta orain hemen. Isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, enuen jakin hobeto egiten. Listo. Dan dakazu pentit, dain ez tozuz, pero orduan da, como, ostra, benetan, harrera oso ona, danataz zain, badana hartzezu, bombo, busi, bez,
dana oso ez da izela bizar. Asmu, bueno, gauzi motzaua da izango danez, ni pentsando jentibe bai relajaua, gaurku igual bilurrak ebe txeskume hasiera baten barinkiuen gaur horra izango zarela. Orduan ni pentsando, ja, da pixarkuaz eta entzikon tranquilaua gobe, tranquilaua umazela. Eta gero, filmetan zuen baino lehen, balateko musika basikora gure kategoria eraman bali aurteten, eta hartzen, eta familixi etorten nara, etorteko geu. Ube, baskerrik asko, etortearren, konpartitzearren eta laguntzearren, bai? Baina bai asko aportazta neure buru askon fixaten. Osea, nik honezaten dut, enjot, hauen barot igual beste gauza asko behineik, ez nebana pentsaten. Eta nitzako ibilbide guzti ez bakarrik erronki, ibilbide guzti. Honekin Andra marabillosakin hau hori etxi niri pilo bat aportazta. Gaurko espero, hoxe, Gualdixa laguntzi, itxozu laguntzi, eta danok disfrutati, eta ondo juti dana. Bai, bega! Gaurko beralde. Beti, por si acaso. Eta erantzune orokorrin positibo. Pasan urteku zan gexaba, noa zuze, zen bizue, da urten guiara, jazta, jentik ingurun. Familixan lehen guzu, kuaderriak, lagunak, hori mezu feministin ikuste jasora bela bebai, nahi duguelako eta aldoguelako eta aldarrikapenetik guz hau etxe eta jarraitzea guz honetan, da nik uste hori mezu barneratutera labe bai, orduan jentik beste tranquilidade batea, beste percepzio batea sartzen dago. Traineru altzate, moro. Esan behar, gure moduko proiektuak ez direla denen gustoko izaten. Batez ere privilegioak galtzen direnean, protagonismoa galtzen denean, erreferentzia izatea partekatu behar denean. Kostaldeko herrietan, arrauna, trainerua, zentrala da, herri nortasuna da. Hori dela eta kostatu egiten da emakumeok ere horretan parte hartzea. Eta justua bada, eta horretan gabiltza, baina ez da erresa izaten. Orduan, ezinbestekoa da indarrak batzea, denok ditugulako antzeko arazoak eta oztopoak, erasoak, batzutan ere, eta elkartu egin behar dugu. Euskal Kostaldeko emakumeen sarea eginez, eta gure herrietako irudia denona izaten. Era inklusiboan ulertzen, herri nortasunaren irudia eraldatzen, berdintasunetik, feminismotik, errespetutik eta humoretik, ondo pasatetik. Ezin badugu ondo pasa, ez dalako gure erronka. Itxasoa gureare badelako. Gora lagundu duzuen guztio! Zaren ulertzen, pausoak oitzan neurtzen, ustez galdutako trenak zenbatzen, zenbat aukera merezi dituzte ametxe. Zenbat aukera merezi dituzte ametxe.
Bideak esan dizu hau ez dela uste zenuena, ez da nahi zenuena zarena besterik ez. Gauzak ez direla zerutik erortzen, dela ote da lorpena, hemen baita lortu ezin daitekera, ez Jose Gurutzak gertatutako dena. Ez Jose Gurutzak gertatutako dena. Bideak esan dizu hau ez dela uste zenuena, ez da nahi zenuena zarena besterik ez. Gertatzen dena merezi edo merezi gabe, bilatu edo bilatu gabe, uste ala uste gabe. Pozik, ze batzutan pentsatezu dela gure gauzi bakarrik, baina gero ikustezunin herri bat, pixkat zeure izan jala zeua jateko, baina konturatzen zazetxen zazena, merezi da bela, ero bentzak beste jente bape ikutu etxen da bela. Eta gero hemen Andrak eizkune aurrezku, zoragarri izan da. Eta, badanok hasigarri neharrez eta malkukin, oso politxe. Arratsaldeon, Bermio, aiagaz! Pixka belan dutxua baina aiagaz! Ezin bagaik ondo pasa, ez dalako gure erronki. Itxosu, geuri baralako. Gora kostaldeko Andrak! Gora Andrak erramutan! Gora borroka feministi! Eta Euskal Herritxik, gora Palestina!
nik aluzinan jot, zenbat igerilari guazen geure ondun, bakotxe bere guxiaz, zenbat pirauetan, padel surfen, danetari ikusten zein da danak emakun bizin ingurun eta ederra izan da politxe. Gogorra izan da, baina, bueno, ja animo askoak hauan, gogo asko, ondarroreia txampa bat faltara, baina peniaz be bai. Porque amatxure oso intenso izan da. Baina, bueno, posik eta datorren urtein beste bat. Ez dakio, no? Baina, bueno. Zuri kantatu nahi nizun, kontatzeko hauskortasunak hartu ninduela, denbora gehiegi zen eta dena ez ezaguna zen, eta nigana itzuli nahi nuen eta hortik atera nahi nuen, eta orain hemen ontsi bertan ondino aterrizateko na. Ondekan ez dut aterriza. Deskubrimentu esan di pilo bat. Nik neure burun deskubrimentu asko itxuaz. Asko. Lehen ezin nebanak egin edo, pentsaten nebanak ezin nebanak onbarai aldotela egin, edo alegin ju neikela. Eta espada ez da ezin baroten, ez dara ixe pasaten, beti izango la pauso bat aurrea, sekule besatzea. Ni famili txikitsu bat sortu dut. Neure famili xandik aparte, bai. Beraz, segi eingo bitxosu hartzen, gure eskubidik aldarrikatzen, erramu era inklusibun ulertzen, herri nortasunan irudixe eraldatzen. Bitxosu geuri bebararako! Gora kostaldeko andrak! Gora andrak erramuta! Gora lagundu dozuen guztiok! Eta gora borroka feministi! Esan dizu hau ez dela uste zenuena, ez da nahi zenuena zarena besterik ez. Gertatzen dena merezi edo merezi gabe, bilatu edo bilatu gabe.
zaude une horretan horret zaude